Arluxet hiztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza, zia zerba, izena, botanikan, kenopodia zeuen familiako, landare belarkara eta dioikoa. Errosetak osatzen dauden oinaldeko osto txandakatu eta jangarriak, eta zurtoin zutikorra eta adarkatua dituena. Uzeinen sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu zia zerba hitzarentzat. Espinaka eta espinagre. Hainbat izteitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Emil Zolaren Parisen sabela liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Itzulpena Carlos Zabalarena da. Belar egosiak saltzen zituen. Atzeko aldean, hainbat azpilek dirdir egiten zuten. Erakustokian, ziazerba eta txikori oreek, ontzietan jarririk, pila biribilak osatzen zituzten, puntan bukatuak eta metal zurizko giderra baino ageri zuten pala txiki batzue zebakiak.